10 urte bete dira Xabier Lete abeslari poeta hil zela eta Karrikiri elkarteak hari omenaldi egiteko ziklo bat antolatu du Nafar Ateneoarekin elkarlanean. Bi atal edukiko ditu omenaldiak. Lehenengoan, heldu den astelehenean izango da hilaren 23an Kondestableren jauregian. Angel Lertxundi eta Les Gurrutxaga idazlek Xabier Lete historiaren tabernan izeneko hitzaldia emango dute arratsaldeko 7:00. Antolatzaileek azaldu dutenez, Boumil Abral idazle txekiarraren arabera, belarria jarri eta kontakizunen sorta bat sortzen da tabernako jardun hutsaletatik. Halako jardun askok lortzen omen du, edale baten edo bestearen bihotzean. Hartan, tabernako istorio eta egunerokotasun tristetik, zerbait ederra ernaltzea pensamendu asko bihurtzen dira iraunkorrak, taberna, herriko plaza, kaleak, herritarrak. Letek liburuetan biribiltzen zuen kalean entzundakoa. Ahozkoak eta idatziak biek egiten dute lan Leteren poetikan. Leteri eta haren lanari buruz solastuko dira Gurrutxaga eta Lertxundi. Abenduaren 17an berriz hor zauden unbai goiburupean Antxon Balberdek lagun izandako Leteren olerkien kantu sorta eskainiko du eta beste musikari bat izango du aldamenean, Joxan Goikoetxea kordelaria. Horrez gain, Clara Mendizabal sopranoaren ahotsak eta Francisco Herreroren biolak lagunduko diete kontzertuan. Ekitaldia Nafarroko Antzerki Eskolan izango da arratsaldeko 7:30.